Kaixo lagunok, hemen nauzue Euskal Zitin beste saio bat hasteko gogoarekin. Jakin dakizuenez, bi herri ezberdinetako lagunek euskararekin bizitako esperientziak eta haien herriko berezitasunak, kontakizunak, gurekin konpartituko dituzte. Gaurko bi gonbidatuak ezagutu nahi dituzue? Geratu nirekin orduan. Kaixo, arratsaldeon. Ongi tazu? Ongi, oso ongi, mentxe. Kontatu, nor zaitugu? Eider naiz. Eta nongoa? Iruñakoa, Iruñan bizi naiz. Eta ze auzoatan? Alde Zarrean. Tokiriko berenean, noski. Bai, egia da, arrazoi. Gizarte langilea zara? Bai. Eta non egiten duzu lan? Egoak elkartean lan egiten dut. Eta zertan datza, zure lana? Gure lana, Egoak elkartea berez, Barainainen dago, eta guk egiten duguna bereziki da gaztetxoekin eta familiekin eta eskoletara joaten gara, eta gure arloa da drogen inguruan solastea, ez? Drogen arazoen prebentzioan aritzen gara, bereziki arrisku murrizketaren ikuspegitik. Eta euskaraz egiteko aukera duzu lanean edo, batzutan suposatzen dut, ez da? Batzukin bai eta beste batzukin ez? Berez, gure lanean, talde txikia gara, ez? Baina denok euskalduna gara, orduan gure artean euskaraz hitz egiteko aukera daukagu, eta gero ere, hitzaldiak ere euskaraz gazteleraz ematen ditugu. Oso ongi. Eta beste afiziorik baduzu? Bai, nire afizioak bereziki mendira joatea da. Bai, mendira joatea asko gustoko dut, eta mendian ere aukera dago euskara solasteko mendizaleekin, ez da? Bai, eta nolako solas laguna gustatzen zaizkizu? Oso divertigarriak, edo reflexiboak, sakonak, edo nolakoak? Denetatik, ez? Momentuaren arabera, ez dakit, igual pertsona bat oso alaia baldin bat, eta zu justu ez baldin mazade momentu horretan, ez? Behar bada esatu zu, baina pertsona reflexiboak ere oso, aberatsak dira, ez? Eta interesgarriak, eta emate dizute hola zer pentsatu. Bai, ea ze solas laguna tokatu zaizu? Ikusiko dugu, bai. Itxaron hemen, mesedez. Bale, eskerrik asko. Eider naiz, Iruñan bizi naiz. 31 urte ditut. Gizarte langilea naiz. Euskaldun zaharra naiz eta gainera euskara nire ama hizkuntza da. Normalean euskaraz hitz egiten dut nire bizilagunekin, adibidez, nire lagunekin, zenbaitekin, euskaraz hitz egiten dut ere bai nire gurasoekin, baita zenbait ostatu eta langileekin ere, nire lanean euskaraz hitz egiten dugu, eta gure lanan eskatzen duen koordinazioan eta zenbait administrazio alorreko zerbitzuekin ere euskaraz aritzen naiz. Jende gehiagorekin, bereziki lagun gehiagorekin, ez? Hori izan ere, nire lagun askok ez dakite euskaraz, eta horrek nolabait baldintzatzen du pixkat, nik ere euskaraz beraiekin hitz egiteko aukera izatea edo ez. Gustatuko litzaidak ere elkartzen naizen beste edonorekin euskaraz hitz egiteko aukera izatea hola lehenik ez, hasteko moduan bezala. Eta, ez dakit, orokorrean jende guztiarekin. Zuk aritzen naiz. Ez euskalki bakarra hitz egiten dut, baina ulertzeko gaitasuna edo erraztasuna daukat. Ez da posible nire herrian euskara hutsean bizitzea. Kaixo! Kaixo, zer moduz? Ongi tazu? Ongi esan barko, bai. Ongi, nor zarazu? Ni Jon naiz, Matxin, baina jende gehienak Txoni bezala ezagutzen nau. Txoni. Eta nongoa zara? Barainaindarra naiz. Oso ongi, hemendik oso gertu. Bai, oso gertu, bai. Ikertzaile zientifikoa zara, konta iguzu zer ikertzen duzun edo zertan zabiltza? Bai, kimikaria naiz, eta guk egiten dugun lana batez ere ordenadore bidez saiatu egiten gara material berrien propietateak edo medikamendu berrien propietateak edo nolabait ulertzen eta horre esaten gauza berriak egin ahal izateko.
modu laburbilduan esan da. Bai, oso interesgarria, seguru. Eta euskaraz egiten duzu lanean? Aukera duzu? Bai, aukera badute euskaraz egiteko, nahiz eta taldea nahiko internazionala izan, badaukagu alemanak, poloniarrak, italiarrak, bino euskaldunak ere bai, erdiak euskaldunak gara, eta horren gure artean gehien bat euskaraz egiten dugu, eta kanpotarrak ere lau hitz esateko gai dira, gurekin ikasiak, eta gero ere bai klase batzuk ematen ditut, eta normalen euskaraz. Ikasleekin eta beti harremena euskaraz daukat. Orduan. Eta kimikaz gain, beste afiziori, Bai, afizioak asko, gero denbora iteko gutxi, baina bidaiatzea, mendira joatea hori asko gustatzen zait, batez ere lehen asko joaten nintzen. Beste kirol batzuk ere bai, bakorrik egin, edo eskupilotan jolastu. Eta irakurri, horiek dira pixkat nire hobiak, hori bai, gero eta denbora gutxiago iteko eta irakurtzen dut gustatuko litzakena, baina gutxiago. Eta solastea gustuko duzu? Lehen esango nizuk ez, orain ikustut gero eta gehiago. Hemen aukera aparta izango duzu, euskaraz egiteko. Beraz, zure solas laguna aurkeztuko dizut. Hemen duzu, Eider. Kaixo, Eider. Eta sasaitezte, mesedez. Zuen gauzetaz hitz egiteaz gain, elkarri euskararen esperientziak kontatzea, eta zuen herriko eta auzoko enbaxadoreak izatea izango da zuen erronka. Bale? Ea nola ateretzen den esperimentu hau, Agur! Kaixo, nire izena Jon da, mundu gehienak Txoni bezala ezagutzen hau. Bareñengoa naiz, bareñendarra. Nire adina 42 urte. Lan egiten dut ikerketa zientifikoan. Euskaldun zaharra naiz. Saiatzen naiz alik eta jende gehienekin euskaraz hitz egiten, zorionez lanean aukera dut jende askorekin euskaraz aritzeko, lagunekin ere bai. Oro har, nire esparru guztietan gehienetan euskaraz egin dezaket. Gustatuko litzaidake batez lagun batzukin, euskaraz elkarrekin ikasi izan ginen, eta gaur egun beraiek galdu egin dute pixka bat euskaraz aritzeko gaitasuna edo. Eta gero familiako batzukin batez ere Osabaize Bazarrekin, bere garaian bere generazioak euskara galdu egin zuen gure beste herrian imutzen, eta beraiekin gustatuko litzaidake hitz egin ahal izatea, gazteekin horrela egiten dugu euskaraz. Zuk aritzen naiz. Euskalkien arloan euskalki bakarra hitz egiten dut eta batez ere Batua, Donostian lan egiten dut, Bizkaitik asko ibiltzen naiz, azkenan nahaste borraste badaukat eta hitz egin, esango nuke batez ere Batuaz aritzen naizela naiz eta euskalki gehienak ulertu problemarik gabe. Ez, tamalez ez, azkenean zonalde mistoan, gainenen gazteleraren eragina oso handia da, eta naiz eta gero eta gehiago euskaraz aritzeko aukera izan, oraindik euskara hutsean ezitzezkoa da. Eta, aizu, Txoni, nondik dator zure izena? Berez nire izena Jon Mattin da. Eta horrela deitzen ninduten txikitan, dantza taldean nengoenean 14 urtekin, Bareñengo dantza taldean, hasi ziren nolabait brometan edo pixkat makarriak edo izaten eta Jon, Joni, Txoni, Txoni, eta horrela gelitu zen. Eta esan behar dut nire, ez izen hau, bada nolabait poligonera hauek edo las Txoni soiek, baino lehenago. Ez da hortik datorren zerbait, baizik eta lehenago etorri zen zerbait. Eta, zu Eider, nungoa zara? Ni Iruñan bizi naiz, Iruñako Alde Zaharrean, auzoriko berenean. Bai, nik ere hala uste dut. Eta zuk esan duzu Bareñengoa zarela. Hori da, ni Bareñengoa naiz eta jaiotzez, jaiot nintzen ospitalean noski, baina txikitan Irurtzunen bizi nintzen, da 8 urtekin ja Bareñenera mugitu ginen, eta bertakoa bezala. Ibilbide luzea ez, 20 kilometrokoa, baina mugitu egin ginen. Ni hasieran, ni berez Arrosadiakoa naiz, baina badira ja urte batzuk Alde Zaharrean nagola, eta orain bakarrik bizi naiz Alde Zaharrean. Nabaritze duzu desberdintasuna Arrosadia eta Alde Zaharren artean? Bai, bereziki aberastasuna dago, ez? Bereziki pertsonak altxatzen dituzu larun bat goiz batean edo igande goiz batean eta mugimendua badago, edo festak daude, edo batean konturatu gabe giganteak eta pasatzen dira, erraldoiak, ezta?
Eta hori, Rosadian adibidez ez zegoen. Ez dago, ez. Ja, bai. Ni behin, kontatuko dizut, egon nintzen Arturo Konpion euskaltegian, zientziaren inguruan txarla bat ematen, eta aukera izan nun balkoera terraza ateratzeko. Eta txundituta geltu nintzen Alde Zaharreko teilatuekin. Gustatu zitzaidan pila bat, noski Alde Zaharreko esparru hori nik normalan ez dut ezagutzen, beti kalean azpian, ez? Baina iruditu zitzaidan benetan gauza oso polita. Ja, ni adibidez 5. pisu batean bizi naiz, eta orduan ere teilatuak ikusteko panorama izugarria daukat. Oso polita iruditu zitzaidan. Hori da adibidez Barañenek ez daukan zerbait. Barañenen lehen, herri tiki-tikia zen, Zizurko, ez zen herria independentea, zendean barruan zegoen eta kontzeju bat zen, ez? Eta Alde Zahar txikia zeukan, gero hasi zen azten, herri bihurtu zen, eta Alde Zaharra zati handi bat bota egin zuten. Orduan, ez daukagu nolabaiteko historia bat, ez? Galdu egin dugu historia hori, hori da pixka penatzen dirana gehien bat Barañendik, ez? Falta zaigu horrelako herri nortasun bat, baina esango nuke gaur egun gazteekin gero eta gehiago rekuperatzen ari dela, nahiz eta igual desberdina izan, ez? Eta hori, Iruñeko Alde Zaharrak badauka bere xarma, eta horren aurrean, zer esango dugu nire asko gustatzen zait. Bai, nik adibidez, Iruña herri mailan faltan botatzen duena pixka bat da, gazteak elkartzeko toki bat izatea, ez? Eta uste dut Alde Zaharrak, hein handi batean, ez? Hori betetzen duela. Bereziki, pote pintxoan edo, baina, hor baude gazte batzuk ere gaztetxearen bila, ez? Eta hori Barañenek uste dut baduela. Bai, ni ja gaztetasuna ja pasata daukat, baina ez dakit oso ongi hori nola dabiltza, baina nik uste dut ja Barañenen zentzu horretan gauzak lasaiago daude eta mugimendua badago, gazteak eta badaukate bere aukerak, ez bakarrik gaztetxean edo baizik eta gero beste ekimen batzuk egiteko. Nik gehien bat ezagutzen dut txistulariak edo dantzariak. Hori izan da pixka nire kultural, mundu kulturala Barañen, ez? Eta, pena da, gazteak badakizu Euskal Herrian gainera, dantza gutxi egiten dugu, ala ez, hori bakoitzak inori esaten da behintzat, eta egia da, dantza taldetan batez ere mutilak sartzeko beti arazoetan ibiltzen gara, ez? Baina, orain aprobetxatuko dut 30. urte hurrena dela, eta datorren urtean otsailean ospatuko dugu, jende animatu egiten den dantza gehiago egitera, ez? Ni zure ikuspuntuarekin ados nago, baina aldi berean uste dut euskal munduan edo badaukagula, igual, kosta egiten zaigula dantzatzea ez, baina euskal munduan nolabaiteko lotura bat dago, ez? Jende gazte animatzen da dantza taldeetan parte hartzera edo txistua jotzera edo ez dakit. Hori beste lekuekin konparatuta esan nahi dut Euskal Herritik kanpo pixka bat tradizioak edo gehiago galduta badute, hori adibidez gazteak oso desligatuta daude, oso urruti daude horrelako tradizioetatik, ez? Euskal Herrian zortea daukagu hori mantendu egin dugula eta gustatu egiten zaigu, ez? Nahiz eta batzutan dantza bat, ez dakizan bat aldiz dantzatu bauzu, igual bukatzuzu kokoteraino, ez? Baina parrandan edo zer gauza dantzatzea gustatu egiten zaigu. Hori egia da. Zuri ere, imaginatzut, jaiak eta, ez dakit gustoko dituzun ala ez, igual ez. Baina, Alde Zaharrean bizita jaiak baukazu, ez? Xabrin txikiak izan ziren nola gutxi. Mendia, heavy metala entzuten dut. Ez dut instrumentori jotzen. Irakurtzea gustoko dut. Irakurri nuen azken liburua Printze Txikia izan zen. Kirolean aritzen naiz, asko gustoko dute bidaiatzea, bereziki Europa aldean eta. Katalunian ibili nintzen. Zuk hori nola bizitzen duzu, gustatzen zaizkizu jaiak edo parranda edo? Ni oso parranda zalea naiz, orain behar bada pixka lasaituago nabil, ez? Baina gustatzen zait eta bereziki euskal kulturari lotuta dauden jaiak edo baita gazteak antolatzen dituztenak, ez? Hori niretzako bereziki, zuk esan duzun bezala, sarmangarria da, ez? Nola gazte talde bat elkartzen da eta sortzen dute auzoko jaiak antolatzea, ez? Txosnekin, adibidez, eta nik uste dut horri, eman behar zaiola bere garrantzia, ez? Hori da, azken alde, ni pixkat urrutetik begiratuta, baina
azkenalen iruditzen zait alde zarrean, Jarauta kaleko jaiekin, edo San Lorenzo edo Santo Domingo edo, hor, ohiko jaiaz aparte, San Fermiak edo San Fermin txikiak, beste jai batzuk ere hartu dutela bere indarra, ez? Eta hori kanpotik ikusita ematen dit bere inpiria puntu bat, esango nuke. Ni batzutan joaten naiz, Jarauta kaleko jaietara, eta asko gustatzen zait sortzen den giroa bertan. Bai, ematen du orain alde zaharrean, ez? Kaleak auzo bihurtzen ari direla, ez? Jaien kontu honetan bereziki. Baina bai, nik uste hor goraipatzekoa dela, hori antolatzeko gaitasun hori, ez? Eta denon artean, edo adin desberdinak ere, parte hartzen dute, ez? Jaien prestakuntzan, eta hori Barainainen ere ikusten da. Bai. Bueno, zu Barainainen pasatu egiten, etortzen zara gure herrira, edo... Nahi baino gehiagotan. Bai, nahi baino gehiago. Bueno, hori zaizu gustatzen edo. Bai, gustoko dut, baino gaina bertan lan egiten dut. Bale. Claro, joaten zara ala beharrez, ez? Bai, nolabait esan da, bai, baina gustoko dut ere bai, bereziki gune zera lakua dagoen tokian eta hola. Bai. Barainainen bauka bere txokotxoak. Esango nuke ez direla igual asko, baina eduki baditu. Eta, lakua eta, ibaiko pasealekuak eta, bauka leku politiak. Eta kontatu jazu bertan egiten duzula lan, eta zertan egiten duzu? Nik Egoak elkartean lan egiten dut. Egoak elkartean egiten duguna da, drogekin erlazionatutako arazoen prebentzioa, ez? Eta hau egiten dugu bereziki jende gaztearekin, horregatik agian hain lotuta nago, ez? Gazteriaren mugimenduarein. Baina, solasaldiak ematen ditugu hitzaldi tailerrak ere gurasoekin, bai nerabeekin, institutuetan eta ikastoletan. Eta hainbat gauza, gero adibidez, festetan ere ibiltzen gara, ez parrandan baizik eta lanean. Daukagu furgoneta bat, eta furgoneta horretan egiten duguna da sustantziak analizatu edo aztertu. Hori esan behar nizun, bai, hori entzun da neukan. Eta bertan egiten duzu, aber kalidadea nolakoa den, edo beste zerbait duten edo bilatu, edo hori da, ez? Bai, horretan aritzen gara. Normalean jende etortzen da, ez? Kontsumitu nahi duen sustantziarekin, eta egiten duguna da aztertu sustantzia horren konposizioa, baita printzipio aktiboa. Uste dut gai honetan, ez dakit aditua zaren, edo bestela azalduko dizut hobeto. Aditua ez, baina bai, ulertzen dut. Izan ere nik kimikaria naiz. Bai, nik kimikaria naiz, orduan ez dut horretan zehazki lan egiten, baina printzipio aktiboak molekulak eta niretzat oso ezagunak dira. Orduan bai, eta gainera gustatzen zaite, egiten duzuena, gainera uste dut garrantzitsua dela. Hola, pixka bat, batez ere, behar bada kontsumoa ezin da ebitatu, baina bai kontsumo responsableago bat bultzatu, ez? Eta zentzu horretan, ez dakit, egiten duzuen lana garrantzitsua iruditzen zait. Ez dakit ze punturaino arrakastatxoak zareten, ala ez hori ja, galetu nahi nizun. Ze nola, jendeak gaztek nola hartzen dute zuen papera edo zuen ekarpena? Bai, arrakastaren kontua pixka bat kuriosoa da, ez? Ustut kontzeptu hori ez dudala nik erabiltzen. Guke normalen egiten duguna da, edo gure helburua da, arriskuak murriztea, ez? Eta orduan egiten duguna da, erabakiak errespetatu. Orduan norbaitek erabaki baldin badu sustantzia bat kontsumitzea, ez? Guk esaten diogu, edo berak galdetzen digu ere bai, ze gauza egin ditzaken pertsona horrek, ez? Arriskuak murrizteko, adibidez, alkohola hartzen dugunean, ez? Alkoholaren arrisku bat erresaka izatea da, ez dugu beti, ez? Orduan guk ematen dituguna dira jarraibideak edo, ez? Eta saiatzen garena da bereziki hausnartzen pertsonarekin kontsumo horien inguruan. Orduan arrakasta nire ustez 100% da. Bai, ze hausnarketara iristen gara. Ez dakit, behar bada igual beste kolektiboren batek igual buruan dauka ez kontsumitzea edo eta... Ez nuen zentzu horretan esaten, esaten nuen, gazte askok joaten diren zuen gana edo normalean paso egiten duten, zentzu horretan galdetzen nuen. Arrakasta hitza oso subjektiboa da. Bai, gu pozik gaude, ze normalean hori jaietara hurbiltzen garenean jende asko etortzen da gure gana. Bai informazioa jasotzera bakarrik edo baita analiziak egitera ere, eta gero gure Barainaingo egoitzan ere analiziak egiten ditugu. Astean zehar ere hurbiltzen zaizuege jendea? Bai, bereziki jaiak izan baino lehen edo, bai. Mendia dudarik gabe. Entzutean musika normalean punka edo rocka izaten da, nahiz eta heavya eta beste estiloak ere gustatu.
ez dut instrumentorik jotzen tamalez, naiz eta saiatu izan nintzen bere garaian panderoa jotzen. Irakurtzea asko gustatzen zait, batez ere lanean asko tokatzen zait, baina liburuak ere oso gustoko ditut. Orain bukatzen ari naiz, La Navarra Perdida liburua. Kirolean zaletasun handia dut, baina seme-alabak izan nuenetik denbora gutxiago eta gaur egun nahi baino gutxiago aritzen naiz, baina oso gustoko dut bai. Bidaiatzea, bai, gustatzen zait eta gainera nire lanean asko tokatzen zait, hortaz ederki. Egon nintzen orain abuztuan azkenekoz Munichen. Eta nire lanak zurearekin badauka hor zer ikusirik edo? Badauka bere lotura, esan dizut nik kimikaria naizela eta lan egiten dut ikerketa zientifikoan, Euskal Herriko Unibertsitatean Donostian. Eta orduan, guk egiten dugun lana zehazki ez da horren praktikoa zuk egiten duzuna bezala, baina bai lan egiten dugu medikamenduak izan dezaketen propietateak aztertzen, modu teoriko batean, beti ere egiten dugu simulazioak ordenadorez, horregatik lotura ez da horren zuzena, baina bai nolabait zuek zuen analisian gertatzen diren erreakzio kimikoak ulertzen, saiatu egiten gara lehenago, nolabait gero praktikotasun bat emateko molekula horiei, ez? Hortik etor daiteke gure lotura, gure lanetan. Badago zerbait, ez da? Beti mundu lotura oso beti dago. desberdinak zirela eta... Hori da, ez? Baina azkenean lotura hortik nunbait beti dago. Bai. Eta ordu asko ematen dituzu adibidez zure lanean edo baukazu aukera gero ere beste gauzak egiteko edo bidaiatzeko edo ez dakit? Galdera oso ona da hori. Esango nuke ikertzaile zientifiko guk ez daukagu ordutegirik. Guk ez dugu fitxatzen, ez dugu pasatzen 7-8 urte eta gero etxera joan. Batzutan lana etxera eramaten dugu, baina gure pasioa da ere bai. Batzutan zu daukazu interes bat, ikertzen zaude, kuriositate handia duzu, eta ez duzu esaten fitxatzeko ordua da eta noa. Ez gelditzen zara, kuriositatea baduzu, baina gero ere familiako kontua, umeak eta beste behar batzu daude, batzutan tokatzen da goizioan, baina gero umeak lokartzen direnean, etxean igual zer gehiago egin, segun kuriositatea. Orduan, bidaiatzeko ere bai aukera asko daukagu, kongresuetara joaten gara, normalean atzerrira batez ere normalean Europan edo Ameriketan. Ez eta Asian gero eta gehiago egiten diren ere bai, Ozeaniara naiz inoizuan. Baina gustatuko litzaiake batzutan kongresuak Australian, ez? Hori bai, 24 ordu bidai luzea izaten da. Eta normalean bidaiatzen dugunean ez daukagu aukera handirik gero bertan gelditzeko bisita egiteko. Orduan, hori da pizkatpena, baina bai, bidaiatu bai. Eta gero denbora gauzak egiteko, hori gero eta gutxiago. Pena da, beti gustatuko litzaidake igual gauza gehiago egin, baina azkenan lana eta umekin, umeak ja gero azten direna, ja beste puntu bat izango da. Baina hori da pizka bat gehiago landu beharko nukeen gauza bat nire partetik, denbora libre gehiago atera hobiak edo gustatzen zizkidan beste gauza batzuk egiteko. Eta esango zenuke Barañainen badukazula aukera hola, ez dakit, aisialdia disfrutatzeko edo zein da zuk Barañaingo bizitzan egiten duzuna aisialdia? Galdera ona, normalan astean zehar zero patatero. Lan egin, erosketak, etxea, umeak, afaldu lo eta puntu eta gero goizean lanera. Horren hor zentzurretan gutxi, eta malez, asteburutan aukera gehiago egoten da, baina normalean, lehen esan duan bezala, dena eraikinez beteta dago, leku mendira edo natura gustatzen bazaizu normalean herritik alde egin behar duzu. Horren nire normalean aisialdiak, normalean izaten dira Barañaindik kanpo, bestela izaten da lagunekin elkartu zerbait hartzen eta hitz egiteko arratsalde lasai batean. Gauko parrandak oso gutxitan tokatzen zaizkit. Nik adibidez sortea daukatze Alde Zaharra berez aisialdirako esparruez beteta dago, ez? Badaukazu edozein sormentailer hortik edo hemendik, ez? Badago ere zentro komunitario bat hor Alde Zaharrean eta ekintza desberdinak egiten dira, adin guztietarako gainera, ez? Adibidez, San Francisco eskolako aurrak joaten dira bertara dantzak ikastera, edo antzerki egitera, eta gurasoak bitartean beste zerbaitetan daude ere. Eta orduan, zentzu horretan ikuste,
Alde zaharrak dauka nola aberastasun bat ere hori dela, ez? Bai, bizitza handia, ez? Horrek ematen dit ere, bai, bueno, lehen esaten dizun, inbiria esaten balomu da sanoa, Osea, ez da, baina hori, adibidez esan dizut, ez, Bareinenek bere herri kutsuri jende asko, pertara joten da loitera, ni bezala. Lehen bizitza asko zere gehiago egiten nuen bertan, horren nahi baino gutxiago, lagunak ere beste leku batzutara mugitu egin dira, orduan askotan elkartu egiten gara, zure herri auzoan, Alde Zaharrean, Iruñeko Alde Zaharrean, hori da gure topaleku, ez? Eta baina Bareinek hori falta zaio pixka bat, Alde Zaharrak daukan, Iruñeko Alde Zaharrak daukan ukitxu hori, asko zere pertsonalagoa da, gauza gehiago egin daitezke, ez dakit. Nik adibidez, nire auzoarekin daukadan, ez dakit, sentsazio bat da, auzokoak ez diren jende asko etortzen direla pintxoak dastatzera eta poteak hartzera, eta gero behar bada, bizitza komunitarioan edo, igual ez dira inbeste implikatzen, ez? Iruditzen zait pixka bat, ez dakit horrekin adosta zauden edo? Bai, bueno, ni Alde Zaharran ibiltzen naiz de paso. Hori deskribatu duzu nik egiten dudana bertan, eta hala da. Hombre, hori da, bueno, askotan hori zaila izaten da norberaren egunerokotasunetik atera eta agian beste proiektu interesgarri batzutan parte hartzea, ez? Hori kostatu egiten zaigu. Batez ibiltzen gara, de paso. Egun batean lagunak ikusi, lau pote, lau barre eta etxera. Segurazki gure ere dango duzu arriskuak murrizteko, ez? Pote horiek hartzerakoan. Hombre, bere garaian parrandani ere oso parrandazalea izan naiz. Gustatzen zaite, baina orain gero eta gutxiago egiten dut. Baina, divertitzea eta parra egitea lagunekin hori beti edozein eskusa ona da, ez? Eta baino bai, alkoholarekin eta kontrola asko zer handiago arut. Bai. Eta zein tabernetara edo ze taberna estilotan ibiltzen zara hor Alde Zaharrean adibidez? Bilatu egiten dut pixkat nire musika gustatzen, jartzen duten tabernak, ez? Niri gustatzen zait, zarata esango nuke, punk rocka, heavya, lagunek, noski, nire lagunek ere antzeko zaletasuna dituzte, baina ez dira guztiz berdinak, azkenean haman komunean ditugunak dira Jarrauta kaleko tabernak eta batez ere horri biltzen gara. Eta gainera, kuadriako bik Jarrautan elkarte bateko bazkide dira eta azkenean gure bizitza Alde Zaharrean Jarrauta mugatuta dago ia. Eta zuri ze musika eta gustatzen zaizu, ze agian kointzitu dugu tabernaren batean. Ja, nik uste dut baiet. Niri heavya gustatzen zait bereziki. Hor badira estilo batzuk eta sekulako mundua da, ez? Baina niri ere zarata gustatzen zait. Bai, eta euskal musika ere bai. Bai. Eta Jarrautan seguro, Jarrautan gu mugitu egiten gara ere bai, batzutan Nabarreri aldera edo Kaldereri aldera. Eta seguro handik nunbaite, egunen batean gara bat elkarren ondoan eskatu dugu eta jakin gabe. Esaldi horrena esango dut eta usteak erdia ustel. Nire ustez Iruñak duena kultura aniztasun aberastasuna da, bereziki. Eta, gune berde pilo bat ditu ere txakurra paseatzeko eta ondare historikoa ere nahiko aberatsa dela uste dut. Nire herriari falta zaiona bereziki da gazteak elkartzeko toki bat, beraien sormena lantzeko edo beraien autonomia lantzeko edo bere erabaki propioak hartzeko. Alde Zaharra uste dela gehien ikusiko nukena eta posible balitz parapente batean hola teiatuetatik ibiliko nintzateke. Nahiko perfekzionista naizela uste dut bereziki nire lanean eta hori izan dena. Idazleak, idazle asko adibidez Bernardo Atxaga eta ez dakit Gabriel Aresti eta hola. Esan duzu zera peña batean edo elkarte batean aritzen zarela? Lagunak, ni joaten naiz de invitau, nola gaite esateko. Hor Jarrauta kalean dago Kirol elkartea. Hauek ez dira kirolariak, nire lagunak behintzat. Baina Kirol elkartean bazkide dira eta oso ongi dago txoko bat eukitzea
jaietan, parte hartze dute ere bai, lehen esan dugun jarauta eguneko ekimenetan, eta garrantzitsua izaten da pixka bat. Nik uste dut ere, eta goen, igual ez diat entzungo, aprobetxatuko dut, agian gehiago egin lezaketela, baina hori ja betiko kontua da. Eta Barainainen aurkitzen duzu zure musika estiloko tabernarik edo? Bueno, guztiz nire estilokoa ez, baten bat bai egoten da, eta edo noizean behin gustatzen zera musika jarri egiten dutenak, baina ez nuke esango dela eguneko unean nik jarriko nukeen niri gustatuko litzaideken tabernalen, bai, nik gaztean nintzenean bazegoen. Bai, bazegoen bat, eta orduak pasa ditugu, dantzatzen, barre egiten eta gure musika. Gustatzen zitzaigun musika eta oso ongi. Baina hori beak jubilatu egin ziren, tamalez eta ez dago. Bueno, berpiztu beharko da orduan, ez da? Bai, hori da, hori gaztek berpiztu dezatela, eta ni batuko naiz. Bai. Nik uste ere, ez dakit, nik askotan Barainaingo tabernetan bazkaldu egiten dut, eta uste dut oso ongi ematen dutela gainera. Bai? Bai. Baude leku batzuk, bai, oso fama ona dute eta ongi egiten dute. Bai. Eta gustatzen zaizu orduan, Barainainen hobekiago bazkaltzen da Iruñan baino, edo? Bueno, ez dakitola konparazioa egiten, ez? Iruñan, edo behintzat Aldezarrean taberna ugari daude, ez? Eta orduan aukera anitzak dituzu. Baina Barainainen adibidez badago bat, eta asko gustatzen zait izan ere badaukazu belardi bat justu aurrean, eta normalean toki lasaia izaten da, ez da hola oso betea egoten, eta terrazatxoa ere badauka, orduan ni txakurrekin joaten naiz, eta badago hor aukera lasai bazkaltzeko, ez? Agian Aldezarrak hori ez dauka. Bai, Aldezarra daukana da bestea, bilatzen balen baduzu mugimendua eta ez, orduan bai. Eta besteekin elkartzea ere bai, ez? Askotan behar bat taberna baten atarian zaude garagardo bat hartzen, eta 11 lagun pasatzen zaizkizu, ez? Eta haupa, bertaz ezabiltza. Bai. Hori agian Barainainen igual ez dut hainbestetan ikusten, baina behar bada baita ere da ez dudalako hor bizitza egiten, eh? Ni lehen gazteagoan nintzenean, kuadria handia daukat Barainaindarrak ia denak. Eta bere garaian bai, elkar ezagutzen ginen bertan institutuan estudiatzen nuenean, ezagutzen ziren asko ze jende gehiago, eta orduan bai, topatzen zenuen ezagunak, lagunak, edo nun. Gaur egun gertatzen zena da, jendea normalean, ni bezala. Ni nintzen 18 urterekin Donostiara ikastera, eta gero bueltatu nahi zenan, nire kuadriakoak sakanatuta daude, Iruñan, Nafarroan, eta batzuk urrutiago. Orduan baina baritzu desberdintasuna gaztean nintzenan, neukan esaten zinen hori ez, Aldezarreko ukitu hori bazegoen jaten zinen, ginen 2 taberna mugitzen ginenak eta beti zegoen norbait ezaguna, ez bakarrik bat edo baizik eta asko berdin zitzaizun, ez ginen gelditzen, ginen ez da mugikorrega, ez da telefonoz ditzen. Tabernara joan eta beti norbait zegoen. Eta hori gaur egun ezinezkoa zait, Barainainen, agian imaginatuz gazteek badutela hori. Eta Donostiarekin alderatuko bagenu, zer da interesgarriagoa? Donostia edo Barainain, edo Iruña, edo zer? Iruen artean nik garbi daukat zerekin geldituko nintzatekena, Iruñarekin dudari gabe. Baina zentzu horretan Barainain eta Iruña oso antzekoak dira. Donostiak badoka bere xarma hori ukazina da, baina niri ez dakit. Donostiarrak asko ditut lagunak, asko maite ditut, baina Iruñeko estilo asko zere gehiago gustatzen zait, Donostiakoa baino. Orduan, Donostiak badauka beste gauza batzuk, ez bakarrik Donostiako Aldezarra, baizik eta hortik kanpo, auzo batzuetan bizitza asko dago, auzo bizitza oso garrantzitsua da, ez dakit Antiguon edo Egian adibidez. Orduan, Donostiak esango nuke sorpresa handiak eman ditzaken hiri bat dela, normalean imaginatzen dugulako postal hori ez, eta hortaz aparte bada asko zere gauza gehiago. Baina Iruñak ez daukanez postal hori, nahiz eta nire ustez txoko politagoak eduki, Donostiak baino, Iruñak badauka beste xarma bat niretzat eta gelditzen naiz Iruñarekin dudari gabe. Niretzako Iruña daukan aberastasun bat da ere mendiak dituela oso gertu, ez? Kotxe hartzen duzu edo bizikletan inkluso, ez? Joan zaitezke eta batean mendi batean zaude, ez? Bai, Donostian ere bai, eta Barainainen ere bai. Barainainek daukan ona da ere bai hori.
ni gustatzen zait, ni bizi naiz Lakutik oso gertu. Eta Lurgorrien parantzan. Eta bertatik berehala hartu dezakezu bidexka bat, eta ja Zizurraldera ibiltzen zat, eta ja hiria edo eraikinak agur. Eta hori gustatzen zait pila bat. Aukera hori izatea pixka bat arnas hartzeko, ez? Eta ordu erdiko paseotxo bat edo ordu betekoa, eta gero umekin udan egiten dut asko gauez, afalduta gero, 10etan, ateratzen gara ipurtargiak ikustera. Eta hori gustatzen zait pila bat. Badira? Bai. Bueno, gure errekorra da, ordu beteko bidean 22 ikusi genituen behin. Ah, bai, Baina tamalez gero eta gutxiago daude. Nik Aldezarren ez ditut ikusi. Ja, hori da. Eta inguretako belardietan ere ez? Lehen ikusten zen aspalini gazteagoan nintzenean, baina ja gero eta gutxiago daude. Pena bada, baina hala da. Bai. Hori dauka Barainenek, hori dauka gustatzen zaidana, abiez igual Aldezarrean, oinez ezin zara atera horren azkar mendi aldera, ez? Baina hor dago eta konera, hor dago beste parkeak eta horrek ematen du ere bai leku oso politak dira. Baina bestea da nolabait pixka bat ateratzea hiritik oinez gustatzen zara. Ematen dit askatasun handia. Bereziki larre basatietara, ez da? Hori da. Eta hor Zizurreko menditik eta berehala zaude eta hor ez da mendi izugarri handia, ez? Baina zure paseotxoak eta pixka kirola egiteko ongi dago. Eta gero umei pixka zaletasun hori sartzeko. Ez da erresa, ez da erresa. Badauka bere gauza polita. Naiz eta igual herri bezala ez den oso polita, ez? Etxeak, eraikin modernoa diren batzuk itxuxe, oso desberdinak. Ez dago jarraipen bat, ez? Bere garaian 60. hamarkadan hor laiten ziren gauzak eta hori da orain daukaguna, ez? Baina bestalde inguruak ere polita. Txisteak lehen esan behar dut, txisteak ez dituela gogoratzen ez eta kontatu eta esaldiak asko gustatzen zaizkit batzuk eta oso memoria txarra daukat eta enaiz hausartzen bat esatera. Barainenek daukana nik ustut bestek ez daukatena eta ez dakit gauza ona den edo ez, baina ustut hala dela bada lur esparru gehiena eraikita daukala. Hortaz oso mendi gutxi daukagu, oso zonalde esan dezagun natural gutxi daukagu paseatzeko edo beste gauzak egiteko. Hori pixkat lur esparru pixkat gehiago eta gero esango nuke ere falta zeiola bada ere herri bizitza gehiago agian. Asko hasi zen denbora gutxian eta jende askok lan egiten du beste leku batean eta orduan herri giro hori igual gehiago landu beharko genuke. Gustatuko litzaidak pixka bat alboetatik paseatzea, Barainengo mugetan Argako pasealekua daukagu, Zizurreko mugan Baratzak eta hor badago Elortzi baiare bai, hor zonalde politak daude, Arazori bidean ere bai, horrelako beti saiatu egiten naiz pixka bat zementutik alde egiten eta pixka zuaitzak bilatzen. Esango nuke lehen asko nituela, hori esaten ziaten nire anaia Arrebek, mania asko nituela. Gaur egun adinarekin ikuste dut ez direla areagotu, baizik eta kontrakoa. Hortaz nik esango nuke ez dudala maniarik. Hori bai, besteek esan beharko lukete hori. Euskal munduan jende asko gauza politak egite ditu. Ni normalean ez dut jendea miresten, ez dakit heldu da puntxu bat gustatzen zait egiten duten lana, baina pertsonak ez ez gustatzen gora aipatzea gehiegi eta horregatik ez dut izenik emango. Naiz eta jende asko egiten duen lana asko gustatu. Ider, oso gustora nabil zurekin baina gozetzen hasia naiz eta... Kaixo, bazoaz ja? Txoi, Bueno, oso gustora zabitzatela ikusi dut, Eta oso... Oso gauza interesgarriak kontatu dituzue. Plazer bat izan da, zuek entzutea, benetan. Eskerrik asko. Eta, gustora, ez? Gustora gotzarete. Esperientzia polita izan da aurretik ezagutzen ez zenuten pertsona batekin aritzea, solasean aritzea? Bai. Bereziki gainera euskeraz, ez? Aritzea, ze normalean igual ez ezagun bat ikusten duzunean edo, ez? Igual hitz egiteren asterakoan beti daukagu joera, ez? Gaztelerara jotzeko, ez? Orduan aukera hau aparta izan da. Eta saiatu behar gara, ez? Euskeraz, ez?
lehenengo esaldia euskeraz botatzen. Eta beste gehiago jarraitzen balen badu, baukagu jaguk aukera euskera gutxiak ibiltzeko. Hori da. Bueno, agur esango dizuegu, baina joan baino lehen, oparitxo bat daukagu zuentzat. Etorri nirekin. Bueno, behitu, hemen gaude Peioren txokoan, eta berak prestatu ditu zuentzat oparitxo bat. Eta, bueno, ikusten duzuenez, zuen karikatura da. Itzena da, Photoshopa baino beagoa. Eta ze polita. Bai, eskerrik asko. Oso, eskerrik asko Peio, eta zuei eskerrik asko, benetan. Oso solasaldi ederrarengatik eta ona etortzagatik. Horrengo arte, zegu oso Hori da, guztore gara. eskerrik asko. Horrelako marrazkiak ikusteko. Hori da. Gehiagotan etorriko gara. Vale, venga, agur ba. Eskerrik asko. Gure gaurko konbidatuek kontatu digutenari esker Iruña eta Barañain herriak bizitatzeko gogoak badituzu, ezta? Baian zaitezte, seguru nago zuen zain egongo direla besoak zabalik ongi etorria emateko. Gure gaurko saioa zuen gustokoa izan delakoan, nahi baduzue, datorren astean ikusiko dugu elkar. Hemen, Euskal City saioan, Xaloa Telebista. Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du.